Loren More antzerki taldea gara, Maialen Diaz Urriza eta Mikel Urrozabalza. Eta Oiartzunen gaude, trapuzikinak antzerki lanarako sorkuntza egiten, gerotik sortuak eta udalbiltzari esker. Talde nafarra gara, baita Lucia Esker ekoizpen lanean eta Laura Villanueva antzesle bezala. Antzesle izateaz aparte, zuzendari eta autore lana egingo dugu. Gu Oiartzunen gaude, hain zuzen ere Garbilekoen inguruko proiektu bat egiten gaudelako, eta zorte handia izan dugu, zorte deitu aldiogu edo borondate eta apustua beste eragile batzuen aldetik, Garbilekoen inguruko lanketa bat hasia izan delako. Alaia Gaztelumendik egin du alako mosaiko bat Guaralekoaren inguruan. Gure sorkuntza prozesua horren inguruan joanen da. Hau da, ze gauza gertatzen ziren Garbilekoetan, emakumeak elkartzeko leku ez misto bakarretan, erlijiosoak edo ospetxak enduta. Orduan, gure egitekoa izango da, alde batetik dokumentazioa jaso, eragile ezberdinekin bildu eta honen inguruko lanketak egin dituztenekin elkartzea. Eta hildo horretatik gure sortzelana abian jartzea. Bai kantak erabiliz, bai testigantza ezberdinak, eta bai gure sorkuntza dinamikak eta gure ideiak. Oso herri aktiboa dakagula, arlo desberdinetan. Esan nahi dut bai kultura arloan, baita ere beste edozein arlotan, kirola edota auzotan, edota arlo guztietan, ez? Eta pertsona mugimendu horrek ematen dio izaera Oiartzunei.